Bizkariak egin zidan elkarrizketaren sarreran dago esaldi bat esaten duena, novela ulertu daitekela komedia, enredo, komedia bat baliz bezala edo klabe horretan. Eta nik uste dut pista bat edo argibide polit bat ematen duela irakurri nahi dionari, ez? Alde batetik, neurri batean komedia bat badelako, eta komedia da narratzaile personaje nagusiak, narratzaileak baduelako halako gizajotasun bat lotu daitekena komikotasunarekin, ez. Gizajotasun hau ez da, ni neu ere gizajo sentitzen naiz askotan, ingurukoak ere bai, Andreak esaten dite, espabilatu egia, zu espabilatu egia zehaz gizajoa izateko, baina ez da kontua espabilamentuarena edo adimenarena, bezik gizajotasunan nik uste dut lotua dagoela baita ere, nahita ezina edo mostade bat edo lekurik eza, nik uste dut gizarte honetan lekurik ezarekin eta zer ikusila du honek badakit ez dizuela balio zertarako horri idazteko, baina zer ikusila du baita ere emakumeen iraultzarekin, beti izaten da, 20. mendeko iraultza bakarra izan zala, eta horrek gizon hori lekuz aldatze bat ekarri digu, eta ez dakigu nun gauden, oso komplejua da. Ez dia, hemen agertzen den gizajo hau ez da gizajo total bat, da gizajo... Ez da koitadu bat. Koitadua oraindik zeagoa dek, despectivoagoa dek, gu gizajo zea konsideratzen dituk. Nik badia lagun bat esaten duena, emazte alta seme alaba ditut, esaten ni beti mutiltzar sentitzen hau, eta nik esaten zion, nire 10 aldiz eskonduko banintz ere mutiltzar sentituko nindutek, despege bat matrimonioarekin, gizajo bat ekentzen badiok, gizon bat ekentzen badizkiok ziurtasun batzuk, bi hiru, gizajo irutzen dek, eta jubilatzen denean bat profesioak entzen diot.